Egunon guztioi eta urte berrion. Trumpek hasiera eman dio bere nazio segurtasun planari. Nazio segurtasun plan hori plan imperialista bat da, eta plan horrek helburu zehatzak ditu. Ez dira ez bakea, ez demokrazia, ez herrien askatasuna. Plan horren helburuak munduaren kontrola dira, eta aberatsen eta boteretsuen aldeko plan bat da. Plan horren lehenengo ikuspena ikusi dugu Venezuelan. Venezuelaren kontra atzo emandako erasoa onartezina da. Maduro presidentearen bahiketa onartezina da, eta horregaitik gogoz gaitzesten ditugu biak. Gaur hemen Euskal Herria eta Euskal Herritarrak biltzen gara bakearen, demokraziaren eta autodeterminazio eskubidearen alde. Uste dugu Trumpen plan horrek baduela beste parte bat, eta argi eta garbi esan nahi diogu Euskal Herritarrei. Trumpek adierazi du idatziz bere helburua ere badela Europar hauteskundeetan esku hartzea eskuin muturraren alde, eta badakigu horrek zer suposatzen duen Estatu Espainolean eta Estatu Frantsesean ere. Eta uste dugu beraz gaur hemen egoteak suposatzen duela imperialismo trumpistaren kontra egitea, olatu erreakzionarioaren kontra egitea, eta olatu erreakzionario horrek Euskal Herritarrentzat ekartzen dituen arriskuen aurrean aurre egitea eta tinko egotea.